Kaixo, Marta naiz, eta, bueno, hemen ikus dezakezuena, ikusi ahalko dezuena izango da nire argazkilaritza asko gustatzen zait, eta nire argazkiak plasmatzen ditut lientzoetan, WeTransfer bitartez, da hori kalkamonia bat bezala egitea, eta zuzenen pasatzea argazkik, eta gero teknika desberdinak nahasten ditut, margoa da oleoa, eta gero ere bai oksidazio bitartez sortzen diran margoak, bai? Baita hemen ikusten den bezala testura emateko pasta berezi bat, pasta para modelar deitzen dena, eta areia, hondartzako areia ere bai hemen ez dago, baina beste lientzo batzuetan ikusi aldaiteke. Tematikari dagokionez, niri Donosti asko gustatzen zait, orduan batipat ikusi daitekena hemen izango dira Donostiko argazkiak, baita ere sartu dut Zumaia, Flitxan zehoze, eta zarautzeko batzuk ere, eta gero enkargu batzuk eduki ditut pertsonenak, orduan lientzo pare badare baita pertsonen imaginekin. Arte ederrak ikasi nuen, duela 25 urteia, bukatu nuela, Bilbon, Leioan ikasi nuen, eta hori hasieran bai arte ederrak bukatuta segitun, bai egin nuen hemen Urretxun, Juan de Lizarazu esposaketa aretoan esposizio bat, erakusketa bat egin nuen, eta urte pare bat ohiru bai egon nintzen ordundik jarraian margotzen, eta gero ja hori datoz aurrak, beste histori batzuk, eta utzi egin behar izan nun, edo, hori, no me salia margotzea momentu hortan, eta orain duela urte eta erdi gutxi gora bera berriz retomatu dut. Hau, salan margotzen dut, hor prestatzen dudana, eta, gero, hemen ikusi daiteken bezala batzutan pintzelakadak hola ematen ditut, eta, lurra gelditzen da bezala, eta paretak ere batzutan, baina, hori garbitu eta listo, bai. Printzipioz jarraitu nahi dut nire artea jendeari iristarazten, eta haukentzen detenen, abendun gabonetarako Buame tabernan jarriko ditut kuadro batzuk ere, eta hurrengo urteari begira hori hain naiz baloratzen, beste esposaketa batzuk egiten, tabernak, hori ez gelditzeko nire etxean bakarrik. Ya has cortado. Es.